Hementxe gaude bentxe, kirola eta solidaridadea biltzen dituen ekimen baten berri emateko. Hain zuzen ere, Stop San Filipo Fundazioari laguntzeko asmoarekin eta zuzenki Oier eta bere familiari laguntza eskaintzeko Usabal kiroldegian antolatu dugun kirol egunari berri emateko. Kirol kudeaketan ibiltzen garen BPX Sport, Ikasfit, eta kirolzer bildu gera, gure indarra bildu ditugu, ekainaren 7an Usabal ihardueraz bete eta festa potolo bat antolatzeko intentzioarekin. Bertan izango dituen iharduerak 3 motetan sailkatu daitezkela. Alde batetik, fitness munduan edo kiroldegietan burutzen diren iharduerak egongo direla esan dezakegu. Alde batetik, maratoi moduan burutuko dian ziklineko maratoiak, 8 ordu jarraian emango ditu ziklinen. Baita zumbako maratoi pare bat, aerobikeko maratoia ere egingo dugu. Beste aldetik, tendentzia berriak ere jorratuko ditugu beste areto batean, estretxa, step training, crossfit, body pump, olako, tendentzian dauden ikastaroak ere landuko ditugu. Beste iharduera motak izango dira zuzenean aurrentzat zuzendutakoak. Aur jolasak egongo dira igerilekuan, puzgarriekin, baita ere goiko kantxan ere beste gune bat egun osoan zehar puzgarriekin. Festari kutsu familiarra eman nahi diogunez, familia osoak elkarrekin parte hartu dezaketen ihardurak ere egongo dira. Esate baterako cross familiar txiki bat antolatu nahi dugu, kilometro eta erdiko cross familiar bat, hola festa giroan denak egiteko. Akrobaziak eta hola egongo dianak ere familia osoak egiteko. Zumba maratoiara atxalde parkoa festa giroan egiteko familia osoak partatzeko modun. 942-672-5 telefonoan, bertan ziklineko ordutegia reserbatu egin behar da. Pixkat, batez ere biziketa kopurua zehatza delako. Esan besterik gabe eguna goizeko 9:00 hasten degula eta arratsaldeko 7:00 emango diogula amaiera, parte hartzaile guztien artean zozketa desberdinak eginez. Eta, izen emateetarako eta kiroldegian bertan, Usabalen bertan eman daitezke, egin daitezke Usabalen dagoen kirol teknifikazio zentroan ere bai, Bilagonako kiroldegian, Ibarrako kiroldegian, 2 prezio mota edo jarri ditugula, aurrek 8 eurotan egun guztian parte hartzeko aukera izango dute eta helduek 15 eurotan. Sarrera horren barne, egun guztiko jardueretan parte hartzeko aukera izango da, eta gainera bideo-goxok pintxo bat emango die parte hartzaile guztiei, prezioaren barne. Horretaz gain, kiroldegiko espagunea doain erabiltzeko aukera ere izango da, eta zozketetan parte hartzeko aukera hori.